Bale, ematen du bago dela zuzenean, X-Splitaren dionaren arabera. Ba, kaixo lagunok, eguerdi hon guztioi, eta hemen gaude bueltan, orain honetan gure gimenotxiko Hearthstone txapelketaren bigarren lehiaketaren semifinaletan, nirekin Sergio jauna. Kaixo, Robolte, eguerdi hon dan hori, eta hori, hasiko gara lehenengo semifinalarekin. Bai. Oraingoan Mezuki Josuren aurka izango da. Bai, nivel oso altua egongo dela nik uste hemen. Mezuki kalitate ona dauka. Josu estut ikusi orain di jolazen, baina Mezuki ikusi diozu. Josuri, bueno, ni Josu ez dut ikusi jokatzen. Ikusi dute Mezuki holan rankedean adibidez orain bederatxigarren nivelean dauela. Eta badirudi hori daukala nivela. Orduan, gorko txabelketa nahiko burruka atzua izango dela. Bai, bueno. Dori espero dugu, interesante egotea. Best of five izango da, nun bakoitzak hiru mazo dituen. Eta irabazten duan enean, jarriko dugu irudi bat, erabilituen mazoaren irudia tikarekin. Eta hori, irabazten duena, eta tika jartzen zaionari, mazo saldatu behar du bai edo bai, eta bestea galtzen duena nahi badu alda dezake mazoa edo ez. Eta zergatik aldatu behar. Bai? Bai, hori da. Azkenean hori, hiru partida irabazten duenak, lehenak, ba, horre, izango da semifinalaren garaie. Irabazlea. Hau, orain dugu eta bihar dugu beste semifinala, ezta? Arratsaldeko bostetan. Bai, bigarrena izango da. Peio, Txebu 98en aurka. Eta bi kasoetan ez baina iltxarto, hashtag HS maiuskuletan erauntzia izango da, zuen komentarioetarako eta bar, bai Twitchen bidez, bai hashtagaren bidez, nik hemen daukat tableta prest, zuen noizan behin behiratzeko zuen komentarioak, eta alik eta lehen saiatuko naiz, edo saiatuko gara, hobeto esan da erantzuten. Eta bestir gabi behar bada, joango gara esaten jokalariei partidetan sartzen hasta edo? Bai, zango di eta ber. Bale, nik esan eta azten direnan eta bar, ja sartuko naiz eta aldatuko dut binetaz. Edo eszenaz. Agustia game erantziari esker edo eskutik ere, berak antolatzaile bezala dagoela hemen txapelketa honen eramaten aurrera edo eraman baino gehiago esatea, berari eskere egin aldugula txapelketa hau. Botako dut tuit bat hortik, aprobetsatuko dut, esanez, bagaudela, zuzenean bagaudela. Pena, tablet, kap. Página web no disponible. Bueno, bidali diet mezua, sartzeko. Eta bai. Itxarango dugu hori, euren gonbidapena jasotzean. Ongi. Eta bueno. Horain bat baten esaten dit, no pode mostrar la página. Hori, 10 minutuko delaia egongo da, bai. Zampak ekiteko. Bai. Osa, hau ordu bat erditan hasten da, baina zuek ordu bat, ordu biak, ogegitzira arte ezin izango duzue ikusi. Vale. Lehenengo sartuko gara Mezukiren ikuspegitik. Bai, orain noan. Eta ondoren onartuko dugu Josuren gonbidapena. Horrela ikusiko dugu bi jokalarien eskua. Bueno, ni ja sartzen hasi naiz Mezukiren ikuspegitik. Vale, hasi dira. Hasi dira ja jolasten? Bai, jolasten hasi dira ja. Eta... Vale, orain izango dugu ikusgarri. A ber, bai, jaso dut gonbidapen bat. Bai. Zartuko naiz Mezukiren biztatik. Kargatzen dau. Bueno, komentatuko dut Mezuki priesta klasea erabiltzen ari da momentu honetan. Eta Josu warrior edo gerlaria. Bueno, fuerte hasi dira ja. Mezuki atera du taunt bat horra. Kargatzen da, orain gutxi barru izango dugu ikusgarri.
Vale, ya, bota dute... Bai, entzuten ja, hasi gara entzuten ja... Soinuak, vale. Eta orain... jode, bai gogor hasi dira hemen jota fuego. Ah, irugarren txanda da, ja. Bueno, laugarrena. Ba, listo, badeko ikuskarri, eta orain onartu behar dut bestearen gonbidapena, ez da? Bai, hori da. Baina ez dit kargatzen... Ah, bai, listo, orain diktugu be, bestearen eskuak... Ikusgarri, behar bat hasiko gara pizkata analizatzen igual mezukiren besoa. Dekula hemen bostgatik. Zua, bai, ikusten dudanez, dragoidun mazoa da, tipikoa Dragon Priest. Kolento jokalari profesionalak erabiltzen duen karta sorta esagun bat da hau. Karta oso ona, horan bai. Pizkat garbitzeko momentu batetan edo baten bat hiltzeko. Hor ondo, hostia. Gogor hasi da mezuki hor jota fuego ematen, eh? Bai, bai. Euren dragoiekin. Bai, bai. Gainera priesta sendatzekoarekin eta bar, arazo asko sortu ditzak, eh? Arraroa da gerlariak ez eukitea, bueno, hori da, armadura jartzea, bai. Normalena da, eskata aurrera emateko. Hori da, izera hori, uff. Bito, karta hau irugatik daukana, Josuk oso nahiko karta desentea da. Hor, mina jasotzen duen aldi bakoitzean, kartan lapurtzen du, batzutan oso lagun garri izan daiteke. Estoia, damo etxene minion, ondo dragoia kegalari ezin du, Battle Cry, ondo. Nahiko, ostia, hau da... Bai, hau oso, bere, karta sorta hau oso ona da, bai. Fijatu zara, daukan, zera, karta mitikoa da hori. Zaitatatzen honen izena, dragoia, 9-4-12 Ah, izera, hori da, izera. Izera, bai. Osa, ono dago, behitu, taun bat atera du pizka bat babesa lortzeko. Nik uste, hau... Naiz eta nik uste, mezuk daukan ja nahiko irabazita lehenengo partida hau. Bai, badago, esan dio, bien jugado esan dio, eta hor ikusten duzuenez, izera horrekin eta beste bi dragoiekin, nik uste, ja, partida hau... Atera eta ditu, nik ez dut, oraindik ez ditu atera, ez da, nik ez dut ikusten... Hor sendatu du... Sendatu dio, hor dago erasoan zuzenean, hor eman dio 5 puntu, endu dio armadura eta utzi dio 9 punturekin. Eta Josuk behar bada ezeio tokatu munduko berena, ez dukalako kriaturak, eta hori batzutan nabarritzen da, nahiz eta... Eta ere behar dezake esekut bat hor hiltzeko karta bat. Ez, partida hau mezukiren araia, eta ez doka ezer eginik. Ketzen dio bosta, hor bitxanda momentuz aguanta dezake, bi edo iru, hobeto esan da, orain txabertan. Eta arma bat jartzen da, ziurazki, beste minioia hiltzeko, ondo. Momentuz maten du, beste txanda pare batetan maten duko dala. Dragoia eta gero elegido de Belen aterako du, seguramente. Beste dragoia. Beste dragoia, joe. Karos, orain zuzenean erazota, hor bostekin usten dio. Uf, oso gogor hasi dira, eh? Bai. Oso gogor. Baina bat laportu du goldplayet, hori esan dio goldplayet, ja ezin du ezer egin, bat ja nahiko argi dugu nori izan den, behitu errenditu da, lehenengo rondan. Bai. Orduan, gure... Mezukiren zat... Lehenengoa, mezuki orain bai edo bai aldatu behar du karta. Karta sorta aldatu behar du, heroiez aldatu behar du. Emango diogu tika priestari. Orduan, bai edo bai orain eman behar dio... Hori, aldatu behar du mazoa. Eta bestea, gure badau, nizuposatzen dut aldatuko duela... Bi alditan karta berberakin jolaztea nahiko, ez dakit, arraroa edo, ez? Ja, oza... Hala, bi eiztari dauzkagu, buruz. Bi eiztari? A ber, horrein dik ez zaite ateratzen mezukaren deitik ikusteko. Nik ikusten nahi naiz. Nik ezin dut, oza, sartu daiteke Josuren aldetik, baina ez mezukaren aldetik. Bidali behar dit... Sartu zaitez begira, behan, zure kontaktuetan. Bai, ezin aizatu mezukiren aldetik, Josuren aldetik, bai, baina mezukirena ez. Bueno, komentatu dezagon orduan mezukiren aldetik, zer dagoen, edo. Ezin dut ikusi mezukiren aldetik. Dago Josuren aldetik, orain izena garrubez ikusiko dituzue, baina, bueno. Ba, bale.
ezin naiz orain liotan, norbait ditutu etxera, baina ezin dut atendi du orain txerbertan, barkatu. Vale, kontuan hartu izenak, orain ikusten nahi zareten izenak, errebez laudela, vale? Mezuk ere da bestaldekoa. Ez que, claro, ez badit... ¡Que no puedo! Ez que... Zaila da. Robote, atera partidatik nahi bat duzu eta sartu berriro Mutsukiren gana. Vale, soin. Hostia, kendu du joko osoa, fastidate. Ez que justo hasi zait... Etxute... iragarkia eta dana... Joder, barkatu, eh? Atera naiz nahi gabean. Ez aile zu pizkat kalmat dezatela. Ez, eurak, nahi bat zuen komentatuko dut. Bai, Juan komentatzen, meseres, bai, bai, bai. Sin mar, bueno, ikusten duguna da bi eizte. Irugarren txandatik doaz orain, maia garbi daukate. Eta, bueno, Josu gorra atera du. Esan bidaltzea, bakarra saltan naiz Josuren aldetik. Ez bidali behar nahu invitazia dozeo, zer horrelako ez da? Estera ezin dugu hemen ezebez ikusi behar den bezala. Bale, zer? Ja, Twitchen ja ikusgarri dago, eguerdion, nolde ja komentariak eta bal. Josu nahiko txarra da, ez, hombre, ez da txarra. Joder, amabi pertson ditugu ikusten, uste dut? Barkatu, Robote, ikusten ari zara partida orain? Ez. Ez, ezebez. Ezebez. Edo Josuren aldetik sartzen ez, edo Mezukiren aldetik. Bale, komentatu diot Mezukiri zu gonbidatzeko. Bale, orain bai, orain bai. Kargatzen dago, joango naiz, eszenaz aldatzen. Nebazu, komentatu dugu zeuzer edo ez? Bai, bai, joan komentatzen da, zai. Bale. Bueno, zeigarren txandan ikusten dugu hor. Mezuki arma bat kargatu du, eta aurpegira doa, eta, bueno, partida hoia. Ikusten duzuen ez, hogeita bost. Mezukirena ere, bai, bai, bai. Ba, este bat, Mezukiren txat. Joango naiz prestatzen, eta ezaiozu, ja bide batez, zuzenean, ja, azten direnean urrengo gotzan da, uxe, polita. Azten direnean urrengo gotzan da, zuzenean, bidaltzea. Bestela, hau ez gertatzeko berriz. Ostia! Kriston ostia desente eman dio hor, eh? Kontuz, igual ez dira, oraindik ez dela den amaitu, eh? Ah, ba, bai. Bale, ba, bigarren tantua, be, Mezukiren txat, irabazi du, junterrarekin, be? Estadiarekin ez da. Ez dut ondo ikusten. Junterra izan da, ez da. Sergio? Bakatu, nago... Txateatzen jokalariekin... Bale, bale, azela zai. Nik ez dute ara zorik euki, bien partida ikusteko. Ba, nik bai, nik ezin izan dut. Junterrarekin izan da, ez da, estadiarekin. Bai. Junterrarekin, biak... erabili dute junterra. Bale. Eta, bueno, beste bigarren tantoa Mezukiren txat. Mezukiren txat, Mezukik irabazten badu... Ea orain zer gertatzen den. Bidali bardidate biek zera, ikusteko arena. Bale. Mezukik irabazten du irazten badu partida hau jazta. GG well played Mezukiren txat. Bueno... Kaka baldaren zara, Twitter holan.